Arrasta baten, hotsa entzun zen ate nagusiaren aldean. Eskaratzerantz jiratu genuen biok burua. Arrastari beste bi jarraitu zitzaizkion ondoren. Gehiago ziruditen atzaparkadak, atedeiak baino, baina ez nuen ezer esan. Oharkabean, setiatutako basurdea bihurritu oiden modura jaiki zen arrotza aulkitik, eta leihoara joan atarian norote zebilen begiratzeko. Ezker-eskuin begiratu zuen, gorputz erdia leihoko ersturatik kanporantz luzatuz. Saguzarren baten txirrioa entzun zen leihotik gertu. Besterik deus ez, haizerik ez zebilen. Zuaren zirti zarta zen isiltasuna urratzen zuen hotz bakarra. Leiho zulotik erretiratu eta niganantz jiratu zen arrotza. Espero alduk inork lehertu zen, trumoia baino larriagoko orroa boteaz. Sorbaldak jaso nituen. Ordurainokoan ez bezala ikusi nuen arrotza. Urduri, muinak hartuta. Aiztoa ikusi orduko dardarka hasten den zerramaren antxo. Bar egin nuen neure kauturako pentsatuz kurrizka hastea bakarrik falta zitzaiola arrotzari. Bi pauso luze eman nigan nahi notu eta garondotik heldu zidan. Basatia zuen begirada, lerde txirrio apartzu bat zerion Espainia artetik. Espero alduan inork. Dardarka zeukan masailezurra, atean norbait deika geneukala iruditu altzitzaion. Hala izan da ere, zertarako hainbeste izutu, atzetik zuen norbait, eta norbait horrek izutzen zuen arrotza. Banekien zerbait, bitan batek izaten omen du suertea, eta ura zenuen arrotza etzera agertu zenetik, euria nire soroan egiten zuen lehen aldia.